txistuari merezitako omena egiten zaio justori. Azkoitian jaio eta Urnietara etorri, herriko kulturan alde egin duzu lan ugari. Ikastolako maisua baita ere txistulari, parrokiko abesbatza izan zara zuzendari. Helduen euskalduntzea beste lan gogoan garri, gauza asko eman diozu Urnietako herriari. Gogoratzen naiz nola izpat etorri zen, justo, ikastolara. Aukera eman zigun txistua ikasteko, eta galdetu zigun, zeintzuk ikasi nahi zute txistua, eta gogoan daukat, hasiera batean enion kasorik egin, eta amarengana joan nintzen, aizu ama, hola eta hola, justok esan digo txistua ikasi nahi duen, ikaskiko eta edo, amak esan, aizu hartu entzun nahi dezuna, eta horrelaxe hasi nintzen. Eta nire mugarria, ez dut esateagatik edo gaur delako, nire mugarria justo izan da. Zergaitikan, bera ikastolako irakasle zen, nire irakasle izan zen, eta berak utzi zuenean ikastola, ni sartu nintzen justu hurrengo urtean. Baina horretaz aparte, txistuarekin hasi nintzen berarekin. Eta konturatzen naiz, ze garrantzia izan zuen niretzat, ezta? Ze ni irakaslean nintzen, baina musikarako daukadan gaitasuna, komila tartean edo daukadana, segurazki nik eduen deskubrituko beregatik izan ez balitz. Urte askotan elkarrekin gauza asko inditugu, eta beti zalantzak izan ditudanean, edo berak izan dituenean, aizu, ingo aldegu hau, eta beti izan dut, benetan esaten dut, bihotzez esaten dut, beti izan dela izugarrizko apoioa, kriston makulua izan dela niretzat. Eta, nik eskerronez, txistulari badakite, berak ez daki, baina sortu dut kale jira bat, justo izendekoa. Eta orduan horretzeko dugu. Ni justo zati oketu naiz, ez da txistulari janekin ikasitu beste musika batzuk eta orduan nik ez zin falta holako omenalditxoa zelako berso batzuek antolatu ditun eta espero ere ire guztoko izatea eta zuenak edo.
agartxaldeon denoi. Hemen txegeldu gera zumentzeko gogoz, nahi dizugu esan merezimendu osoz. Eskerrik asko lagun, Dios, Dios. Eskerrik asko lagun, Dios, Dios. Ayuda, tarneta heldu, sasoio berean etorri zinen zu, hemen txikusi zendu posible ordu, Euskararen bideak zabaldu zitu, Euskararen bideak zabaldu zitu. Ikastolak ikasi, tardik aurrera, alfabetatzeko jende dua, txapolin taldea kaldea jozteko, eta nabasi eman zion izena, eta nabasi eman zion izena. Esan, baina merezi, gizona ez deneutzen bere altuera gati, egidakuak eta egiteko gaiti, beti hobetzeko egiten dituti, beti hobetzeko egiten dituti. Zait, lasai bizitzea, famili lagunak eta bilo bat. Orain tokatzen zait, lasai bizitzea, famili lagunak eta bilo bat, eta ikusita irentzua, gazteago. Berri